klasikoak, lurra lana kapitala. Eta lurra dago hor, lehenengo sujeto bezala, ez? Gaur egun zabaldu dugu pixka bat begirada eta badakigu gorputzak ere badirela, badakigu bizitza bera dela, iria bera, sujeto bezala, marka bezala, esplotatzeko kapital bat izan daitekela, beraz oso murritza gehatzen da, ez? Baina pixka bat igual hortik helduko diot, ez? Ekonomia ulertu nahi badugu, ekonomia sozial eraldatzaietik bizitza, eta bizitza posible egiten duten prozeso guzti eta lan guzti horiek sostengatzeko bide bezala, hasi behar gara pentsatzen gaur egun non gertatzen den gure bizitza, ez? Azken lurraldea hori da, bizitza gertatzen diren espazio hori, hasita gorputzetik, hasita gure bizitza komunitariotik, hasita jaten ematen dugun lurretik edo produzitzen dugun hori, ateratzen dugun lurretik, kontsumitzen dugun energia horretatik, baina baita ere gure aisialdia, ez? Reprodukzio sozial guzti hori gertatzen diren espazioak, eta ezin dugu ukatu kapitalismoa bizitza eskertatzen den espazio horietan dagoela beti, ez? Eta orduan ikusten ditugu alternatiba horiek pixka bat atomizatuta garatu ahal izan ditugunak, izan daitekera ba, lana kolektibizatzea, ekonomia sozial eraldatzaileko kooperatibak, edo beste mota bateko formula juridikoekin, edo espazio horiek izan daitezkenak gaztetxeak, izan daitezkenak auzo elkarteak, osea, ikusten ditugu atomizatuta horrelako zera asko ez, baina agian bizitza gertatzearen espazio hori ardatz bezala hartuta, alko geniakenak logika bat eman. Hor sartzen naiz de pleno Kriston Jardina, eta da jabetza afera, ez? Hasten garenan konturatzen non gertatzen da eta zer balintzatzen du non gertatzen den jabetza sartzen da hor guztiz, ez? Espazio batzutan pribatutasunak baldintzatzen du nor sartzen den, norrez, nola gestionatzen den, nola egiten dira arauiek. Eta hor nik uste, hor dagoela guretzako potentziala eta horri buruz ez da behatu beharko genukela, ez? Non gertatzen da gure bizitza gaur egun eta nola reapropiatu eta kolektibizatu dezakegu hori, baina kolektibizatu egitan. Ez, jabetza terminoak erabili ditzagun ditugun tresna guztiak, eta hemen oso punkia izan da, tresna guztiak dira legitimoak, okupaziotik hasita jabetza kolektibo batera, edo publikotasuna ekarri beste kudeaketa eredu batzuetara, eta konplejorik gabe, esperimentatu, eta ikusi non ditugun talkak, eta talka horiek esango digute, non landu behar dugun, edo non bultzatu behar dugun, ez? Eta hor, ditugun tresna guztien erabilera, zehatu. Baina, justo hor, ez, esan ez du jardin batean sartuko zinela, udara honetan ikusi egu ez gaudela prestatuak eztabaida hori emateko. Hau da, jabetzaren eredua ikutzen duzuen momentuan berdin du enundik eta diez Iruñean ikusia, ez, marabillasekin. Ikutzearekin bakarrik, ados egun edo ez, baina ikutzearekin bakarrik jasaltatzen dute gauza pila batek eta ikusten da ez gaudela prest, ez, publiko-pribatu dikotomia horretik ateatzeko eta bakoitzak daukan bere esparru, ez, botere esparru hori askatzeko, beste jabetza eredu batzutara joateko. Zuek, bakoitzak zuen zeatik, ikuspegitik, uste dezute posible dela jabetzaren paradigma oso aldatu gabe ere gauzak egiten astea edo identifikatzea ja praktikan dauden jabetza ereduak beste aukera bat duzela, ez? Dikotomia hori izan barrean, euskat anistasun hori zabaltzea, ez? Jabetza eredu ezberdina, baina lortu nahiko genuken beste batera bat, hori ez? Igual, publikoaren ikuspegitik eta beste igual, ekonomia sozialaren ikuspegitik uste zute posible dela horre bide bat egitea, gaur? Oia, ma! Bueno, nik uste dut aldela, baina aldela uste izatea arrazoia da hemen daudela esperientzi batzuk, hola, ez? Ba, Gareseko zera dago, esperientzia dago, ez dakit igual apelatuta sentitu zaretena zerbait sartu nahi jozuen hor, baina hor dago bat, ez? Edo ni hasiko nintzake publikotasuna berdefinitzetik. Hau da, niretzako estatala dena ez da publikoa, eta publikoa izan daiteke estatala izan gabe, edo jabetza instituzionala eduki gabe. Bale, ordan, hortik hasita segurazki agian hemen iritzi ezberdinak egongo dira, ez? Zeren, aipatu zuena, iritsi nahiko ginateken egitura hori ere ez dakit denak berdin ulertzen dugun, edo berdin esperimentatu nahiko genuken, ez? Agian ez da bai da hortik hasita dago, eta ez dakit hemen, ez dakit marabillas atera da, gare ez atera dut nik ere, baino
norbaitek hor ikusten duen bereaz, nik esan dezaket uste dudala baietz, baina uste dut gehiago aportatzen duela hortan egunero lokatzetan nabilen norbaitek esateak nola galdori. Lurraldetasunari eta jabegoaren inguruan hitz egiten uste dut, beste gauza artean bai hemen talka batean aurkitzen garela, ez? Zuek oso ondo esan duzute lurraldeak errekurso bezala ikusten duela sistema eta horretan talka bat sortu behar dugula, ez? Eta garesen adibidez, adibide hori bizi izan dugu. Ikuribaia, Arraibadia baditu hainbat urjauzi, guztiak privatizatuak, ez? Guztiak jabego pribatuan daudenak, eta orain gu gure proiektuarekin egiten diegu nolabait talka sistemaren jabego horren kontra. Eta nola egiten dugu, ba, diskurso oso simple batekin. Guk eta edonork ikus dezake bere fakturan argia gero eta garestiago ordaintzen duela, eta ez guk esaten duguna da, begira, zu badaukazu edo herriak badauka ibai bat, eta ibai hau dena, badaude pertsona batzuk privatizatzen. Eta hori zure bizitza, eguneroko bizitzan esfortzu bat suportzatzen zaitu. Orduan, guazen jabego horri buelta batera, guazen guk kolektibitatean, jabego kolektiboan, ez da, zuk esan duzuna oso garrantzitsua da, eta ez da udaletxea, baizik eta guztien arteko gauza bat da, ekonomia sozialeko enpresak, herritarrak, kolektiboak, baita udalak ere, baina guztien artean goazen jabego hori kolokan jartzera, gure errekurtsoak, ze gure lurraldeak errekurtsoak dira, gure errekurtsoak beste modu batean kudeatzera eta jendearen mesedetan jartzera, baina nik uste dut gakoa dagoela oso diskurso simpleak, baina aldi berean eraldatzaileak direna ba, sortzera eta modu horretan ba, jabegoak kolokan jartzea ze azkenean, eta etxeekin adibidez baita berdina bizi izan dugu, ez? Etxeak azkenean bizi gara sistema horretan jabegoan norena dena, eta gero desahuzioen kontuarekin ikusi dugu etxeak bizitzekoak direnak, ez? Eta hori oso diskurso simplea da, baina kolokan jartzen du sistemaren erroa, ez? Jabegoa. Jabegoa hori kolokan jartzen badugu, sistema gozoa, eta lurraldetasunaren jabego hori kolokan jarriko dugu. Ez erbitzeko, bueno, ez dakit, zara dozeta. Eta, bueno, pixat, niko, horri edo dut egon, pixat, ez dakit, disputaren ideia do, ez? Pixat, ero, dituta gaude, dituta da, nire dugu pertsona ditzeko, et, nolabait, eta goizean ere horren zera Larraitz Ugarte eta zera hitzaldian edo horren planteatzen zen, bueno, nolabait edo gure endogamia zera hau eta nolabait gure ba, irautza txikietatik edo ba nolabait gure alternatiba propio eta ezagut individualizatuak edo sortzea eta hortikan edo diskursoak eraikitzea, ez da pixkan nik berak esaten zuen bezala irutzen zait nolabait ere ba, disputatzen hasi behar gara lare ba, nolabait sistemaren elementu tronkalak diran horiek, ez? Eta igual ez batez ere horrelako diskurso simple eta irisgarriekin irisgarritasun handia daukatenekin. Baina bai, pixkat kolokan jarri, baina nolabait ere borroka ideologiko eta politiko zera batetikan ba, bizitzaren bersortzerako behar diren baliabideen jabetzaren inguruko eztabaida, ez? Eta bat da, utzitzen zaineri eta determinantea eta batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian adibidez lurraren jabetza, ez? Lur publikoen eskasia eta horrek politika publikoak egiterako orduan dakarren ezintasun zehatz eta materiala, ez? Eta nola, ez hasiko Venezuelako zera kontatzen, baina Venezuelan adibidez, hiriaren berreskurapenaren inguruko kriston borroka daukate. Eta badago mugimendu bat, zeinetan,
aldarkatzen duten edo erabili gabe dauden lursail guztiak edo publikatu komunalizatu egin behar direla, ez? Eta egiten dituena da, claro, kriston masa militante haundiarekin eta oso ideologizatuak eta oso esan zagun konstanteak edo, baina espazioak hartzen dituzte eta egoten dira bizpairu urte gutxienez edo 24 orduko guardiak egiten espazioiek ez ustutzeko eta komunaren esku edo jartzeko, ez? Eta badago lege bat hori ere eta hor da disputaren eremuan sartzen duena, nolabait ere bi urte edo erabili gabe balin badago hori pasatzen dela jabetza publikoa izatera. Eta hortikan ere autoantolakuntzaren bidez eta nola sortzen diran ba hiri esparru berriak edo han urbanismoak dizkiote, ez? Eta dauzkate disputan horrela, ba hontxe bertan 50 esparrutik gora eta sortu dituzte ba 15 bat edo auzo esan gerezake, ba 300 familia bizi direnak, ez? Eta horrek eta pixka lurraldera bultatu ze, horrek jartzen du jabegoa bezalako horrelako borroka abstrakto eta urrun bat, ez, egunerokoan eta zure etxe parean dokazun horretan. Eta pixka tenean da, behar esaten duen zaiotara, zure egunerokoan ze determinanteak diran horrelako elementuak, ez? Eta, bueno, pixka, hortik gara. Hori, baina pixka hor sartu nahi. Azkenean gaur egine, solasaldi hau, ez, eztabai da irekitzeko balio duen solasaldi hau aprotxatu nahi genuen ere ikustarazteko ea espazioak berreskuratzen hasteko gaitasunik badaukagun. Bakarrik hori, ez, jartzen mazu oso goian asmoa, ba esatezu, ba ez, ez, ba hemen errauskailu bat egin nahi dute, kartzela egin nahi dute, militarrak ekarri nahi dituzte, eta da, ez, nola baiteko ezintasun bat, ez, espazioa nola pribatua den, baina oso zailtasun handia ditugu horre egiteko, baina hasi gaitezke berreskuratzen nola bait. Zena, egiten dien esperientzietatik identifikatzen duzute badagola ja berreskurak eta prozesu bat egiteko aukera. Zena, ez da tuntakeria, Donostiko zentroan momentu honetan hotel bat izan behar dena okupatzea da frentearen lehenengo lineetako bat, ez? Zen kolokan jartzen du eta txikia eta botako dituzte, ez? Lehen Sancheko Eloi ez dago, ez? Horain hemen, ez? Sancheko zeak burkideak esaten zuen, ez? Han pasatu ziren ere momentu batean akzion-reakzion ze batetik, ez? Okupatu botatzen gaituzte. Pasa ziren espazioaren berreskuraketa nola baite bideragarri baterako estrategietan hasi ziren, ez? Auzo dinamikan, eta auzo estrategia batean. Baude egiten ditugun gauza horien artean aukerak bide horiek egiteko lurraldetik baki galdera zaila dela, eta zuentzat, eta beste edonorentzat, Hau da, zuek egiten dituzuten praktiken artean ikusten dezute balio dutela benetan lurraldea askatzen hasteko, gero noski, estrategia batein barko litzake, baina egiten duguna balio du lurraldea askatzeko. Ez zen bestela da, geha horrez, kapitalismoari joko egiten diogun elementuak izan daitezke beti dako. Zortiko txikia? Bai. Habe, nik betxatu nahi, baietz, bestela nintzen garrun beneongo. Ez dakitana da esaten dauden esperientzia horietatik ez izan daitekena hotel bat izango den hori okupatzea edo lur batzuk okupatzea, ezagutzen ditugun esperientziak ere, ba, momentu batean zerbait eraikitzera bideratu nahi ziren lurren okupazioan sartu eta burugo gorrak izan da lurroien erabilera eskubideak legalizatu eta martxan jarri horre agroekologian oinarritutako proiektuak. Badaude, baina ez dakit esaten, zein izan daiteken formula bat, izan daitekena traktorea, gainontzeko guztia eraman dezakena, ez? Igual, interesantea da baitare, amankomunean jartzea, ze horrelako espazio ezagutzen ditugun, o ze espazio sentitzen ditugun askatuak bezala, ez? Espazio hau ekiz dela ere, lortu dugu gutxienez beste paradigma batean funtzionatu bezala, eta horiek ireki, ez? Eta horiek ulertu propio bezala eta horiek eskaini, ba, bukatxoan askotan hitz egin duguna, ez? Baina,
gure kooperatibaren espazioa irekik beste jarduera bat egin ari duen jendeari. No? Ba, momentu batean izan daiteke muga bat, ez daukat espazio fisikorik eta aksesorik jabetzara, ez erabilerara nire X proiektu egiteko. Agian guk badaukagu eta eskaini dezakegu. Agian beste norbait da. Agian nahi dut probatu nola egiten den zerbait eta osea, baliabide horiek zensatu nolabait, azaldu, ireki eta guk ere ezagutu, ez? Agian horrek emango liguke dimentsio bat esateko bai badaude esperientziak. Agian uste duguna baina gehiago daude, baina ez ditugu elkar lotzen, ez? A ber, ez dakit, golatzea behiatuta ere pixat, askotan saiatzen gara dago gauza beti zerotikan hasten edo asmatzen edo berrasmatzen, ez, generazio bakoitzak eta atzera behiatuta, ez dakit, nahi gurtzeza egitea didez, eta igual hemen baino, ba, Nafarroan edo, oen dauden ikastolen ez dakit eguneko ez dakit zen bat, okupatu da bizantzian, bere garaian, eta orain ikastola publikoak dira eta zerak dira, ez? Zentro de planifikazio familiarrak ere mugindu feministak jutu marren lamarkadan okupatu intzitun eta orain politika publikoaren parte bihurtu dira eta gainera asko esparru beretan, ez? Gaur egun ere, adibidez, igual hemen ez hainbeste, baina Sabadellen adibidez, PAK edo Stop the Sociosek sei bloke dauzka okupatuta eta berreskuratuta, ez? Gaur egun ere herri bakoitzean iaia gaztetxe bat dago gehienak okupatuak eta berreskuratuak izan dianak, ez? Eta orduan, pixatu ez dut, ba, metaketa edo akumulado historiko horri begiratu eta pixatu ere, bueno, ba, igual ari gera, ez? Ari gera horretan. Baina pixatu ere, lehen igual berriz lurraldearen edo hartuz eta jabegoko horretan igual ez da igual bide bakarra ere esan ere eta nahiz eta ezinbesteko izan espazioak fisikoki borrokatu eta berreskuratzearena. Elikadura subirautza Euskal Herri mailan lortuko balitz nahiz eta lur pribatuetatik ekoitzi komunitaterako eta estrategia nazional baten baitan eta zera ez alda Euskal Herria askeagoa egitea. Osea, eta igual ere bago de buelta batzuk ematea, ez? Eta nola gaur egungo egoeretatik estrategia konpartitu eta kolektiboen bidez, joan gaitezken, bueno, ba, lurraldeak ere berreskuratzen eta bizitzaren birsortzerako elementu estrategikoak edo ba komunalizatzen, ez? Eta nik uste igual hor ere badaukagula erronka polita, ez? Baina pixkat ere lehen esaten duen zera hortan ere irutzen zait hori. Zait, disputaren zera horretan ardatz batzuk edo hartu beharko liratekeela eta pixkat batzuk esan dezuna. Donostiko hotel horren zera hori eta hor dagoen okupazio zera hori oso txikia da eta botako dituzte. Bai, seguramente, baina nun dago horren inguruan egon beharko lukeen ingurumari politikoa horren inguruko lanketa egin ez eta hori debate agenda politikoan sartzeko, ez? Ez igual guberonek ez diogu ematen daukan zentralitatea eta gure bizitzatzen daukan eragina eraginaen inguruko politizazioa emateko gaitasunik edo ez da gure agenda politikoan, ez? Eta nik uste dut gaukagula erronka polit bat. Eta horre publikoak, hau da, administrazioak badauka zerregina, zenet, bai garapen agentziatik, uste dugu, zeak, udaletxe batek lagundu beharko lukela, prozesu horiek laguntzen, osea, bakigu orokorrean kontra aurkituko dela, baina gure ustea da lagundu beharko lukela bai ekonomia sozialaren garapenerako espazioen ikuspegitik, bai bizitzarako behar dien beste espazioen ikuspegitik horrelako bidean lagundu beharko lukela, uste dugu bai, eta nola lagundu lezake. Lagundu behar du bai, hortarako dago, hortako sortetako tresna bada. Eta niretzako lagundu behar du. Hasteko dituelako datuak, lurralde baten egoerarenak, segurazki demografikoak, ekologikoak eta aksesoa dauka, eta horrek informazio asko ematen dugu zeintzuk diran beharrak. Nondik hasi ekimen horiei heltzen eta zein da agian gure herrian efektu multiplikadore hori, herria, eskualdea,
hauzua berretzait, efektu multiplikadore horiek sortu ditzakenak, hori izan daiteke iniziatiba, udal baten iniziatibatik hasitako zerbait, baldin eta kolektibo horrek, sujeto horrek edo, ez baldin baditu baliabideak bere kabuz hori hasteko. Baldin badago kolektibo bat, badaukana identifikazio hori eginda, martxan dagoena, baina baliabideak falta zaizkiona, mai gainean jartzen ze baliabide behar duzue, autoeraketatik zuen behar hori kolektiboki asetzeko, eta mundu guztiak akceso hartu izan eta publikoa izan dadin, guk baliabideak jarriz. Niretzako hortik dijoa, ez? Behar bat badago eta kolektibo hori ez badagai behar horri aurre egiteko, hartu martxa, ez? Eta eman tresnak izan dadin zerbait benetan askatzailea eta jende horrek erabakia, ez? Eta existitzen denean, eman, baliabideak izan daitezkenak espazioak, ez dakena, esan, eske askotan dago. Beste jardin batean sartzen joa. Baina, rekurso publikoak erabiltzen ditugunean egia da behartuta gaudela logika horretan sartzea, sentitzen dugu arotik pasatzea bezala, eta gaur egun hala da. Baina, bueno, disputatu daiteken espazio bat da, ez? Ze behar, bete behar ditugun, ze baldintza bete behar ditugun erabilera publiko hori egin alizateko. Ez da dira izan zerbait burokratikoa behartuko gaituen haien martxetara mugatzen, ez? Eta hor, uste dut, badaukagula zerbait irabazteko inmediatoan. Hori ez da hain epe luzeko disputa bat. Izan daiteke bereziki txikian eta udalean relatiboki errez irabazi dezakegun legitimitate bat, esaterako. Bai, bazen. Pokaletxe. Batetik, udal maian, igual jakin barruke, baina ez da gitere, igual hemen badaude, beste da teknikaren ezketa batzu. Ez da gitere zen batainoko gaitasun, zuek igual zukuratu esan zakezu, zainelako gaitasun juridikoa edo dagoen horruntza edo pasoak emateko, ez? Baina, baina, bueno, ez da, nire dituzet, eta lehen gora bultatuz beti, lehen gora bultatzen ez, baina bai falta da lanetako estrategia politiko argi bat, eta hor, subsidiaritatearen inguruko berrirakurketa bat edo, eta hor, ez dakit, ba, municipalismoaren, udalgintzaren berraktualizazio bat edo, ez? Zer da, osea, bat, zertarako gaude, eta nondik eta nola egin daitekeen, ez? Udalak bakarrik, ba ez dakit, ba igual egin dezake ez dakit bere kompetentziak edo zentzuk diran. Horain, kanbaiora bultatuz badakitena dan, auzo guztiak espazio bat, lehiltzen ezan espazio bat okupatzen balin badu, eta hortikan hegemonia politikoa irabazen balin bada, marabilia zen kasua bezala, ba ez, igual nahi ez izan da ere behartuta dago, ez? Eta, bueno, negitzu zaitu gal hortikan ere badagoela, bueno, hor badagoela bide bat, ez? Baina berriz ere dutzen zait, horri behar duela nolaiteko politizazio kolektibo bat eta horrelako gaiak agenda politikoaren erdian jartzea, ez? Eta pixkat berpentsatzea, hori, zer dan publikoa, zer dan pribatua, zer dan komunitarioa eta nola berregituratzen ditugun kontzeptu horiek praktika zehatzen bidez, ez? Eta adibidez, bueno, ez dakit egin ez dago, baina zera, Eloik ondo esplikatu lezake, ba igual Kanbaion emandan prozesua, nola espazio pribatu bat okupatzen da, eta nola udaletxea behar dute ikusten den hori erostera, zera, gobernantza edo erabilera komunitario bat edo bideratzeko, ez? Eta, bueno, horrelako esperientzietetekan, ba horrela egin daitekela. Bai, hori, gure esperien, plantean du, hau, galdera hau irekia da, esan, eta oso interesgarria da, zuetako edo norke zuen egunerokoan horrelako espazio batean, edo horrelako eren batean egon bazarete, bai, egon zaztelako, zau da, gintzan egon zaztelako, edo gaur egun etxe bizitza okupatu batean zein guruan bazabiltzate, zuen iritzia ere matea, esan, hori da asmoa, hau da, gai honekiko, ez, espazioaren berreskuraketa jabetza ereduari buruz
Ba, esan duzu, politizazio maila handiagoa behar da, baina politizazioa ez da lortzen ez bagea gai hori ere lantzeko eta horren inguruan ez da bai da bat izateko. Ez orduan, eskertuko nuke iritzia matea etorri honea eta... Ni zantzekoa naiz, berez? Bueno, kanbat jo, oso ondo dago, esperientzia polita da, baina sustrai bat behar du. Ezin da, ez da ateratzen edo, del norre, del nada. O sea, necesitas un tejido asociativo muy fuerte, necesitas un contrapoder que lleva 16 años ocupando Cambias en aquel momento, necesitas la Hamsa, una casa, otra casa ocupa que había en el barrio, necesitas unas alternativas que han ido generando cooperativas, que llevan muchos años trabajando. Estamos en un barrio donde está una sede de COP57, está la Ciudad Invisible, está el COP de Ma, un montón de cooperativas, un tejido asociativo muy fuerte, que claro, que sienten la necesidad de crear lo que decíais al principio, redes de intercooperación, que llevan a las cooperativas a generar vínculos y formas de trabajar en común, y la necesidad de la administración pública de crear una ocupación que en tiempos de crisis aguanta, porque se basa en la precariedad, porque se basa en la autoexplotación, se basa en ciertas cosas que no tendríamos que asumir, pero que asumimos porque creemos en el proyecto, porque creemos en esta forma de transformar la sociedad, y Cambayo cristaliza eso que genera ahora mismo un punto de formación, de creación de cooperativas. El Ateneo Cooperativo que hay ahí en Coopolis es increíble, y que se está extendiendo por todo el Principado, por toda Cataluña, y que bueno, pues nos está generando unas alternativas económicas y una forma de cambiar la sociedad desde la liberando espacios que decíamos antes, que es muy bonito. Vale, nire asamblea feministako kideek esan didate, eta egia da, ez ditugula irakurri arauak hasi baino lehen. Vale, orduan, ez baitut gaizki oroitzen, dira hitzartzen mugatzea, direla gehien ez bi minutu, gehien ez bi minutu, ezin da pinpon egin, beraz, igual honen saltatzen gari. Vale, hitz egin nahi baldin badugu ezin dugu zuzenean erantzun, ezik eta gutxinez txanda bat, itxo, hiru txanda, hiru. Orduan hitz egin behar duzu ebai ala bai. Eta... gero uste gala kodigoa ez, ados, ez ados, txalo. Eta inorrez dala behartuko egin nahi ez duen ez berre ikera. Eta naiz gehiago eta ez menoratzen. Horrek esan nahi du jende gehiago parte hartzen dut. Ez beraientzako beste bi galdera ditut, baina bere erantzun ditzakezute galdera horiek, bale? Horre, gaztetxekin eta zuko aipatu ez du, ez? Eta Santxeko kideak ere aipatu du, ez? Han nola hasi ziren, ez? Espazio okupatibuetatik abiatuta, azkenean kooperatiba sortzen, hau da, bizitzarako zituzten beste behar batzuri ere erantzuten, ez? Eta hemen Euskal Herrian igual, eta igual bai sartzen naiz ere beste jardintxo batean, baina nahiko nuke erantzutea biek igual ezagutzen dezutelako hori, ez, aisialdira eta etxe bizitzaren ikuspuntua landu da batez ere, ez, okupazio edo gaztetxeen zeatik baude alare beste motatako esperientziak Euskal Herrian ere. Baina ez dago lako horren edapen bat, ez, hau da, bizitzarako ze behar ditugu, erabiditzagun tresna hauek, guzti horretarako, ez? Bide hori garrantzitsua egiten zaizue? Bai,
bueno, niko ez dutzuten ari edateo esplikatuko dut, eta da pixkat igual, oain arte esendako guztia borobiltzen duen adibide bat, ez? Asi, balin banaiz esaten espazioaren berreskurapena dela gaur egun kapitalismoaren metaketarako, kapitalaren metaketarako dinamika nagusia, eta beraz, kapitalismoaren berreskurapena herritarra da, kapitalismoaren dinamikaren kontrako borroka molden edo esparru nagusia da, nahiz eta ez dugun horrela irakurtzen eta horrela politizatzen. Adibidez, Irunen, duela ama, ez da gira zenbat urte, ama iru, ama lau edo, ez gutxi, ama bi, ama iru edo, ba, gaztetxea okupatu zen, ez? Eta gaztetxea okupatu zen, ba, urte, garai haretan, ba, hogei urteren bueltan genbiltzen, ba, gazte batzuk edo. Eta pixkat izan zen espazio bat edo berreskuratu gu geroztan beharrak batez ere, eta garaiotan, ba, gure jarduera politikoak eta kulturalak edo egiteko gune autogestionatu bat, ezinetan kudeak eta horizontala, parte hartzailea eta autonomoa edo izango zen, ez? Eta nola, etorrek bere bidea edo egin du, eta hor, ba, bueno, pixka gaztetxe guztien bezala gora berak eta eman dira, baino hor oso nintzako esperientzi interesgarri batzuk edo pasa dira, eta da nolabait pixkat proposamen edo bai, proposamen politiko hauen bidez, hau da, okupazioa, espazio berreskurapena, autogestioa, horizontaltasuna, asamblearismoa eta autonomia, hauen bidez ere nola joko daitezken, ba, beste bizitzako esparru batzuk edo behar batzuk modu kolektiboan edo asetzen, ez? Eta nola hauek ere eman dezaketen bizitzaren beste espazio batzuk edo politizatzeko edo ba, gaitasuna edo espazioa, ez? Eta hori adibidez, la kaxita gaztetxean, ja badira urte bastante ez dakitzen bat, baina 7 edo 8 bai, asistirala gaztetxetikan bertatikan nabete kontsumoaren inguruko irakurketa bat egiten eta baratza bat edo asistan martxan jartzen gaztetxean bertan. Egia da lurra puta mierda bat dela eta etzula ezer ematen, baina hortikan gaztetxean zebiltzen gazteko harria batek lur batzuk okupatu egin zituzten, ez? Eta lur horiek okupatuta baratza bat egin eta gaztetxean bertan kontsumo kooperatiba bat edo jarri izan martxan, ez? Ez egitu ba 8 urte izango dira gaur egun irauten duena eta martxan dagoena, ez? Are eta gehiago hor bat zegoen ere hacker kuadrilla bat horrela eta hacker kuadrilla horrek edo elkarte bat egin zuen eta horrek kooperatiba sortu dira joan den zera, ez? Kofabrikan edo, ez da, bueno, baina elkarte bezala, baina aktivitate ekonomikoa edo badaukate. Hortikan ere, beste batzuk edo, ba, bizat, kooperatiba gintzan edo, sakonduz edo, azten edo, ba, hiru arkitektok, ingeniero, geografo batek, eta ba, kooperatiba batek sortu zuten, ba, hiri gintza, lurralde antolaketa eta parte hartzea, eta bizat, mugimendu sozialen diskursoak edo, ba, praktikara eramanez, ba, hiri lurralde antolaketan, ez? Eta nolabait bulegorik edo zeukatela eta ikusita hori metaketa historiko horren baitan bazkenean baliabide fisikoak eta sortzen ditugula eta baliabide fisiko hauek edo berkonfiguratuz edo ba, bulegoa edo gaztetxean jarri eta nolabait bulego ba, komunitario bat edo jarri zutela martxan zeitan beraiek erabiltzen zuten, baina irikia zegoen ere beste autogestio ekonomikoko espazio batzu, esperientzi batzu bolin bat zeuden, ba, bertan kokatu eta autogestio ekonomiko lantz edo sakontzeko. Eta pixat esperientzia guztia horretatik edo, eta holako, bueno, ba, metak eta prozesu batetik beste gazte batzuk edo, hartu eta denda labore bat edo sortu zuten, ez? Piskat, elikadura subirautza edo ariketa, ba, ariketa moduz zabalenean edo lantzeko. Eta hori nintzeko bada piskat edo adibide bat nola materialki gure beharrak edo modu kolektiboan eta duela 15 urte erabiltzen genituen diskurso eta praktika politikoen bidez edo ba setzen joan gaitezken, eta nola hortikan benetan praktizidade batetikan edo ba, alternatiba edo bizitza eredu errealak edo sortzen goazaren, ez? Eta pixat, nik usteet urrengo pasoak edo izan barko lukela nola bait horrelako, eta usteet urrengo zera izango dela, nola azten geran horrelako esperientzia txiki hauek edo saretzaren bidez edo benetako sare eta benetako
errealitate materialak edo sortzen eta josten, ez? Eta badakit ere ez dira bakarrak, ze gure kabuzan egin azaltu zian hor Lizarrako gaztetxean dira prozesu antzeko bat edo eman txala, eta nik uste badala interesantea edo nola ematen diran kontinuidade edo jarraikortasun horiek edo, eta nola sortzen ditugun, osea, nola jartzen dugun balioan, ba, betidanik edo ba, betidanik egin ditugun gauza eta aldarrikatu ditugun diskursoak edo, ez? Eta nola, pixka usten diogun horrelako metarrelato ondiak egiteari eta metarrelato horietatik azten geran benetako praktika zehatzak eta egingarriak edo egiten, ez? Politika de la factibilidad, edo esaten dio Bruselek, ez? No, hacer lo imposible no tiene sentido, eta hacer lo que se puede tampoco, o sea, porque ya gina dago, ez? Haz lo que puedas, ez? Edo? Eta pixka nola ematen diogun hori egingarritasun horri edo zentralitatea, eta egingarritasun hori edo azten dugun benetan egiten ditugun praktika horiek edo ba, beste esparru batzuetara eramanez eta aliketa gehien edo zabalduz eta orokortuz, ez? Eta bueno, eta azkenean ba, gaztetxearen bueltan badabiltza, gaztetxea zan, porque ja gazte gutxi ibiltzen dira, baina ba, daude kontsumo kooperatiba batean, ba, 70 bat pertsona edo, ba, bereien kontsumo beharrak edo asartzen dituztenak, eta modu autogestionario batean edo zeratzen dutenak. Eta, bueno, aurreratu, urrengo galderak, zelak izan da. Nik igual, motxia, ze jendea logatzen nahi da. Gustatu zait pila bat, eta eskertzezu pila bat parte hartu izana, zeren remarkatu duzu oso ondo, nola ematen den harreman hori izan zen, ez? Mugimendu kooperatiboaren, auzoaren, eta gainontzeko espazio komunitarioen artean, eta nik uste zu komentatzen zenuen ere hortik dela, ez? Aliantza horiek sortu, eta nola botatzen dugu nola pelota gueltak ematera, eta onda espansibo bat sortu, ez? Eta urrengo pausa izan da dira pentsatzen, bale, eta urrengo ze, ez? Eta guri adibidez, gertatu zaigunek egiten dut lana, bereziki hasi berriak diren proiektu ekonomikoetan orain arte bideragarritasun planak eta barre egiten, eta orduan ba, oso Excel-zentrikoa naiz, ez? Baina bat batean topatzen gara hurbiltzen diren proiektuak ekonomikoak direla, ekonomia ulertuta bizitzako jardun bezala, baina ez direla Excelarenak, ez? Hurbiltzen zaizkugu proiektu pila bat komunitarioak, beste mota batekoak, ez? Eta haien bizi zikloak dituztenak, eta bueno, nian batzutan egiten gote jarduera ekonomiko puroa, bestetan ez, horrelako zerbait ez, baino eta hemen lantzatu ingo dut ez, jake jakin dugun jakeatzen ekonomia tradizionaleko tresna hoiek apoioa emateko eta repensatzen ari garen, bueno, proiektu komunitario hoiei bideragarritasuna aztertu tresnak eman eta horretarako tresnak sortze prozesortan gauden bezala, guazen tresna hau eramatera beste espazio mota batera, ez? Eta berze gertatzen den. Ba, orain arte egin dugu garapen agentziekin eta ikasketa bezala, ez? Baino eskaintzen ari gara, nola bait. Tresna horiek hor daude, norbait ekartu nahi baditu, erabili, eta berze ateratzen den, ez? Aber nola doan pelota. Bueno, prinsipio ze, azkeneko, ozea da, gero ez aztea intervenitzen, baina eskatuko izuetzen nahi, ideia pare bat botatzen bakoitzak, hasi que ez hola, ez plenarioan, baina behar degulako. Baina nik uste gauza bat atea da, baina ez da aipatu bereziki eta da, zerk ematen dio espazio bat erabiltzeari legitimidadea, ez? Da, behar bat existitzea, nik uste, da, behar sozial bat existitzeak egiten du edozein espazio erabilializatea behar hori asetzeko, izan daiteke behar kulturan antolatzeko beharra, elkartzeko beharra, izan daiteke ekonomia egiteko beharra, baina nire ustez hor ba daukagu erronka handi bat, eta ja, bizka, azkeneko zea bezala pasatzen naiz ez, esperientzia konkretuetatik bizka berriro lurraldearen planifikazioa gure egitera ez, eta hor beharren identifikazio bat bihurtzen da oinarrizko, toki batzutan egiten da, hemen ez da egiten. Hemen gehiago da lurraldea bera errekurtso bat eta esplotatu egiten da errekurtsoa. Gure ikuspegitik beharren identifikazio batetik egin barko genuke lurralde garapena. Hori nola egin daiteko, hola motz, ja bukatzeko eta gero ariketatxo txiki horretara pasatzeko, baina badaude esperientziak lurraldea antolatzeko beharretatik abiatuta, bai, badaude. Zein, ez? Eta hemen martxan jarri ditzakegu horrelako esperientziak? Zan nik uste
da garrantzitsuena, hau da, planifikatu nahi badu, beharrak identifikatu behar ditu. Nola? Joder, ba... ez dakit, batetik an igual, lehen esan detenetik an ego, alik eta zehatzenera eta txikinera eta zehara junda, ez? Eta hortik an eta lurraldearen zentralitateari bueltatuta edo, ba, lurraldeko eta subsidiarietateko zera hori hartuta, ez, balgera kapazak auzo mailako antolakuntza edo ba, autoantolakuntza prozesuak edo diturak sortzeko. Eta hortik antze behar ekonomiko, kultural, zera dauzkagun zera. Piskat ere, nesartuko zo soluzioa, baina, bueno, igual hasi gaitezke gure esparru ez gertukoenetan egiturak sortuz eta egitura horien beharrak edo dauzkagun baliabideen bidez edo asetuz, ez? Eta igual, baina joan ningo naiz, baina eta hemen badagoela iparraldeko batun bat ikusitela badago, esperientzi iparra da, ez? Edo izan barko duke. Eta horra bidez, ba, lurtzen dia bezalako prozesuak, osea, hori da lurra berreskuratzea eta hortatik anez, prozesu ekonomikoak eta zer ekonomikoak edo sustatzea, ez? Baina horrek behar du berriz ere agenda politikoan sartu eta horri eman zentralitatea, ez? Eta hortik an eraiki eta hortik an gauza zehatzak eta egingarriak egiten jun. Super diskurso eta metarrelatoen gainetik edo azpitik igual, ez? Bale, uste nuen vale. Lurtzen dia da adibide bat, gure herrian horeretan dago etxe bizitza komunitarioan esperientzia bat, jabetza udalana da, egin zuen prozesu parte hartzaio bat, baino egitazkoa, osea ez meloz de bota zure sobre erakurriko dugu plenoan eta oso ondo. Gazteek, beraiek, parte hartu zuten hilabeteak irantzun prozesu batean, portzirko kooperatiba batek dinamizatua. Eta haiek erabaki zuten zeintzuk izango ziren etxe horren kudeaketa nola egingo zen, ze baldintza zeuden sartzeko eta bar, eta udalak jarri zuen etxea, planoak eta aurrekontu bat obra egiteko, esan zen, bueno, antolatu nahi duzuen bezala eta guk egingo dugu. Eta orain, uste dut ja laizte hasiko direla sartzen, ez nago oso seguro. Hori izan daiteke beste bat dira kontsumo agroekologikoko elkarteak, gure eskualdean daude supermerkatu makro izugarriak eta bueno, ba, jendea elkartu zen eta esantzun beste mota batean kontsumitu nahi dugu eta ez daukagu baliabide hori. Niretzako oso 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 urgentea izaten ari dena eta ez garena ikusten ari da adineko jendearen zaintza beharrak esaterako brutala da, hor dago gabezia eta ikusezina da, baina gero dago beste modua dela, ez dakit, super simplea eta zu eze behar dezute zuen auzotan. Hoy bezain simplea da. Vale, ba... Zona, beharrarena nik uste da eztabaidan gehitu behar den zera zen beharrak identifikatzeko estrategiak landu behar ditugu eta nik uste hortik eraiki behar dugu gero eta gehiago, ez? Inkluso guk askotan ez proiektu berriak sortzen laguntzen degula eta nik uste interesgarriagoa da beharren gainean eraikitako proiektuak laguntzea, ez, ausazko ideietan batzutan oso interesgarriak izan daitezkeela, baina bueno, behar bati erantzuten dion proiektuak beti edukiko dute toki gehiago lurraldean, ez? Orduan, pixka bat praktikara pasatzeko eta bakite igual irutuko zaizuela zea bat, baina jasotze ariketa bat egin nahi dugu, azkenean denek ezagutzen ditugu proiektuak lurraldean kokatua duenak, aipatu egun beste jabetza ereduetan oinarritutak egon daitezkenak, bakoitzak segurazki gure lurraldekoak ondo ezagutzen ditugu, bestetakoak ez ditugu ezagutzen, eta interesatzen zaigu alde batetik bueno, jasoketa txiki bat egitea, baino gero ere ikustea ze proiektu izan daitezken edo zer egin dezakegun ezagutzen ditugun zera guzti horiek, ez, espazio liberatu horiek, modu ezberdinetara liberatutako espazio guzti horiek saretzeko zen. Hori, jardunaldi hauek ez eta
iraltza txikiena kanpadan antolatzen egon gehan demonetan identifikatu genuen beharretako bat hori zela, ez? Egon zitezken espazio edo proiektu guzti horiek saretzeko, baina fizikoki saretzeko, hau da, mapa batean inkluso, ez? Esan nahi, irudikatzeko zer daukagun, eta gero beste eskaintzeko zen askatzea azkenean erori da, ez? Ez zuk erabiltzea, baina beste batek ere erabiltzea, eta nolabait espreski askatzea zure espazioa beste batek ere erabili izan bere proiektu egiteko. Hori bai da, erabilera, ez? Da, benetan behar horri erantzuna emango diona. Orduan, ariketa oso simplea da. Eskatuko dizuet, jartzeko, ja, gero gaina inork ez du kriston esposizio egin barre, egin bar du, nada, zerrenda bat irakurri, bale? Ariketa da jartzea lau bost pertsonako talde txotan, nahi ez dute gauden bezala, saiatu pixka bat nazten, hau da, ez jarri bost lagun elkarrekin, bale, edo, ez dakite egin bat biru, edo ez, jarri zaitezte zuen inguruan ezagutenarekin eta eskatuko dizuet. Zuen territoriotatik ezagutzen dituzuten horrelako esperientzien izenak zerrendatzea, bost arte, sana etzen, azkenean ere demora ematen badugu asko atera daitezke, baino bosteko zerrenda bat egitea, eta planteatzea ere ezagutzen dezuten proiekturen bat edo ideiaren bat espazio horiek saretzeko baliagarria izan daitekena. Hau da, nola saretuko zenituzkete zera horiek? Nik, zena Lurzaindia da bat, zena da proiektu bat, espazioa oinarri duna eta saretzeko ere balio duna. Ezagutzen dezute baten bat, proposatzen dezute besteren bat, hori, baina, hau da, zerrenda hori behar dut esatea izenak bakarrik, hau da, gure, ezagutzen dugu hau, eta hau, bale, jasotzen ditugu. Ezagutzen dugu beste proiektu hau, balio duna guzti haue saretzeko. Ulertzen da? Eta ariketa bada, eta lana, osea, lan plantean du bada, ez da... Bale, ingo dugu jasoketa hori. Talde bakoitzetik zerrendatxoa irakurriko duna eta esaldi txori botako duna onera etorri. Eta gala, mikrofonoarekin denek entzuko dugu. Hasi, ez dakit, zuen taldea, adiez. Zuzean, bale, bai, jarri. Opa, kaixo. Hasiko naiz zerrendarekin. Lehenengo aipatu duguna da tozu. Lur okupatu bat eta sare sozial mugitzen dena eta getxokoa dena. Ni ez dut ezagutzen, eta lehenengo ez dut ezagutzen duguna. Baita aipatu du Astra, herriko karte bat arma lantegi bat okupatu zutela. Ez dute asko ezagutzen, ez da. Gero baita kontsumo talde bat, merkantilismo neoliberal aurre egiten diola lehitzan. Elikaduare zeintzen dut dela eta... Beste bat, Fireston, arropa biltegi bat. Baita dago okupatu gune batean eta hori ba arroparekin mugitzen direnak. Gero baita Carmela, autogestioa bultzatzen dutena eta kontsumo talde bat baita daukatela eta hau saltutzen dago. Bilbon, baita ba, sare bat dago ba, okupazioari bideratuta, ez? Eta, bueno. Bero baita Goiena, kooperatiba denda bat dagoela, herriko produktu koekin eta hori ba, ez dago bakari Goienan, ez? Eta, bueno, horiek izan dira aipatu ditugunak. Eta gero, ba, esaldirik ez dugu landu. Bai, aipatu dugu sare batzuk, baina, bueno, ba, aipatu dugu errigora proiektua, elikadura buru jabea bultzatzen dutena.
eta Iruñako landare, baita beste supermerkatu bat, eta ba ez ditu goratzen lotuak, baina bai harritu nahu, ze, ba, pila diru, lortzen dute handik, baina bueno, hori beste bat. Eta hori, ba, ez dugu lan du zarirari esaldiren bat. Beste talde txoa. Bueno, proiektuen zerrenda aldetikan, bueno, eta Uribe Butro eskualdean, Gabonetako Saskia Gurtako produktuekin osatzeko proiektu bat. Eskolako jangela bat, herritarrek auzolanean betetzen duten behar bat, Larraulen. Labore Txingudikoa, Bidazi Bortzirietan, Aldatza Baratza, Irunen ere. Gero, bueno, bi proiektu, Senegaldarrek aurrera ateratakoak Bilbon, bat importazio eta esportaziokoa, eta bestea garbiketa kooperatibakoa, fiskate bilatzen duna ere, ba, bereien artean, pues, lana lortzeko, eta gizartean lotura batzuk sortzeko. Bueno, gero Belartzan, badagola baso gune bat, okupatuta, bueno, aldi berean hor egin nahi duten poligonoari resistentzia egiten diola, baina beste eredu batean bizitzeko aukerak sortu nahi dituna. Donostian, Abarazka Etxe Kooperatiboaren proiektua. Proiektu konkretu bezala. Eta saretzeari dagokionez, bueno, atea da Radar Squad webgunea, mundu osoko etxe okupatuak agertzen dira bertan, eta baita hauen programazio zehatza ere. Gero baserri sarea edo, holako saskiak eta holako kontuak saretzen dituena. Batura, ekonomia sozialaren aldatzailearen Euskal Herriko mapa, bertan ekimen bakoitzaren informazioa edo pitzako aukera da ona. Bueno, gero Firestone atera da, bala, proiektu desberdinen bilgune bezala ere, Aman Komunak ekimena ere izan daitekela, saretze bat, eta bueno, elkarri laguntzeko dinamika bat badago. Eta gero, hola pixkate, bueno, ez dauden proiektua, baizik, holakoak beharko ziren, bueno, aipatu da, behar komunek sortzen dituztela sareak, ez bakar saretzea batik, baizik, adibidez, finantziazio beharrak, funtsezko papera jokatu dura, Katalunian, berrogeita mazazpi, ba, denok behar degun zerbait erako saretzen da. Eta, horre gaila bitxile. Eusen, no? Zimbat, alde ziren, edo, lau ez? Ei. Ba, justu agure taldean ere, ba, ja da, aipatu dire proiektu bat dut, zerrendatu ditugu, osea, ez dut aipatuko. Orduan, bueno, elika, osea, energia burujabetzaren inguruan, baita ere atera da, Isabako udala daukan energia banatzea. Gero, lekuko monetak aipatu ditugu, Eusko Aiparraldean, Eki Bilbon, Eskola Libreak, Kortine, Plastiplast, ez da izin horretan. Tozuren antzeko, beste eredu batek Irulia Kolore Baratzak, Donostian, Irulia Komintegien parkean dagoen, bueno, ba, parke komunitario proiektua. Eta gero saretzeko plataforma bezala, atera da ere, udalbiltzako esperientzien bankua. Web horri bat martxan omen dago, proiektuen fitxa desberdinak jasoko dituenak, eta gero, ba, agroekologiaren mailan saretzeko ere, ba, EH kolektiboa. Laborariek bideratzen duten, ba, bueno, ez dakit, sare bat, eta, bueno, proiektu oso bat. Eta, beste. Eta talde bat, falta da ez? Bueno, gurean ere gehienak errepikatu dira, Galesekoa,
Baturarekin batera olatukop, antza dela beste kooperatiba eta zare bat. Amankomunak, banik zehazte harren, amankomunak ez da sortu bakarrik alkar babesteko, bada zare bat, elburuetako bat ere bat, joder, elburuetako bat ere badena, eraikitze, bai, eraikitzeari begira aurrera pausak ematea Euskal Herri mailan. Sortu egin zen hau zuzen ere, hori, beharra sentitzen zelako horremeste txiringo eta gero sare bat benetan osatzekoa eta konturatu ginen, arabatu ginen guztiok, errekale horren izazen, pasaren urteko ekaina, eta arabatu ginen guztiok komunian geneukana asamblada bat, baina auzolana batez ere, bai? Hau da, ba, talde horre guztiak batzen duena da auzolana. Eta batzen gara hiru hilabetean behin, eta batzen gaituena bere bada, auzolan hori, lan praktikoa, ez? Praktikatasun horri begira, ez bakarrik babes, bai. Babestu bai, baina batez ere elkar ezagutza horretatik, bai? Ba, konturatu ginelako, ba, faltan sentitzen genuela elkar ezagutza hori, eta auzolana bada gure zera oinarretako bat, eta pentsatzen dugu eraldatzea ere badala posible, ba hori, elkarrea lan egiten badugu. Eta bueno, gero errekale horrela gertu da, nik aipatu da izan da, bai, berez lurrari lotuta badagoela, badaukagu auzo komunitarioa eta orain plakei esker, ba, buru jabean gara, elektrizitateari begira. Baina nik aipatuko nuke, positiboena izan dela, hortuak, bai, zabaldu egin ditugula, hobeto mugitzea, hortuak zabaldu egin ditugula, irira, Gasteizko jendea etorri egin dala, errekale horrera, bere lur zatitxoa, ba hori, landatzea, eta horri esker, basortu egin diren, harreman horiek dire, niretako, ba hori, ez dakit, positiboena, zelan ari diren haien artean harremantzen, eta errekale horriko zera, dinamikan ere zela parte hartzen da den, eta hori beste gara batean bizitzen. Oso, no? Beste talderik ez lau talde zer duen, ez? Vale. Izlari ere eskatu diet, beraien azken ze bat egiteko proiektu edo ideia praktikoren bat, ez? Okuritzen bazaie bideo honetan botatzeko eta nila itxiera egingo edo, baina, bueno, beraiek ere azterra botatzeko. Bat atera delako COP57 Katalunian finantziazioa eskaintzeko horrelako proiektora datzaile bete zuen papera, Euskal Herrian badago COP57, bera konbidatu duena tresna disponibela dago eta kontaktu egitera. Baina, igual, ez da hola sobera esperientzia mamitua, baina dago dinamika bat duela urte tapikotik martxan, agrosarea deitzen dana eta biltzen ditu, aipatu dituzuen kontsumo elkarte, kooperatiba eta asko, agroekologian eta elikadura buru jabetzan lan egiten dutena, baina kontsumoaren aldetik, eta orain ari dira dinamika interesante batean, ari dira jartzen haien zenbakiak amankomunian, ez, eta esaten, bale, zer erosten dugu zuzenean hemen ekoizlei, eta zer erosi behar izaten dugu banatzaileen bitartez eta bar, gero datu ekonomiko horiekin joateko instituzioetara ekoizle antolatuen gana eta esateko, bueno, guk garantizatzen dugu kontsumo hau. Goazen lan egitera elkarrekin lurrak lortzeko, elkarrekin baliabideak lortzeko, eta bar, osea, ekoizpena planifikatzea ja existitzen den kontsumo eta eskari baten gainean, da beraz, bueno, badago la, baita ere interesantea da zeren agroekologiaren mundutik softwarearen ere salto egin dute, eta ari dira erabakitzen abertu software librean posible duten erramintaren batekin dena hauden antolatzeko, eta beraz, asko zipristintzen nahi den proiektua da. Ba, nik horrela esperientzia zehatzik edo baina, igual, bukatzeko esan, igualen esan ez dena, igual falta zegoela ambizioa, ez? Eta falta zegoela, o falta zegoela ere, igual, boterearen inguruko refleksio edo gogo eta konpartitu bat. Askotan horrako tabua den horri muzin egiten diogu eta galditzen gara gure zera propiotan, baina esperientzia goetan, eta esperientzia hauen bidez, eta partatzen dira, saletze hauen bidez, nik uste badagola, gerala gai hori gerala, nolabait ere, prefigurazio bat egiten, ez?
Adibidez, amaia komentatu den hortatik, zergatik ez gara azten pentsatzen Euskal Herri mailako estrategia bat subirautza esparruak edo egikaritzen joateko. Zergatik ez gara azten elikadura subirautzan lan egiten duten eragile guztiak artikulatzen da Euskal Herri mailako estrategia bat edo sortzen, ez? Eta boterea disputatzen eta boterea eraikitzen, ez? Beti pentsatu izan dugu, iritsikola da eguna, zeta botere hartuko dugu, eta hortikan eraikitzen hasiko geran, bueno, eraikitzen urte pila bat amazkigu, eta guazen hori boteretzera, eta guazen hortikan, ez, orain dinamika txiki hauen bidez, edo prefiguratu, edo proposatzen dugun hori, beretan materializatu, eta alternatiba erreal, eta eraginkorrak suertatzea. Klase, arraza, genero, eta nazio ikuspuntutikan alternatiba zehatzak eraikiz, eta globalizatzeko edo orokortzeko ambizioarekin boterea eskuratu, berreskuratu eta eraikitzeko bidean, ez? Eta dituzet, bueno, ari gara la falta zaiguna dela, benetan sinistea eta benetan konplejoak entzea eta nola bide hortan, pauso esplizitoak ematea, ez? Gauza asko dauzkago egiteko, ez? Nik uste behar da, ez? Bizkat zabalera jotze hori, ez? Egiten ditugun praktika txiki horiek daukaten parte unibertsal hori identifikatu eta, ez? Benetan martxan jarri deno batera, ez? Gaurkoa planteatu dugu, bueno, bada gai komplikatua, ez? Esango nuke nolabait esateagatik, nik uste askoz gehiago hitz egin behar dugu guzti honetaz, espazioaz, lurraldeaz, jabetzaz, zeren uste dut benetan boteretze eta botere ez maila handiago batera iritsi nahi badago nahita ezkoa da gai hauetan benetan lanketa konpartitu bat izatea. Osa, guztiak eure duki ezake bere iritzia, baina baitza lanketa konpartitu bat zen uste oso oinarrizko mailan gaudela orokorrean, modu kolektiboan erantzun alizateko dauzkagun erronkei eta pixkabatelean hasieran aipatu dugun dikotomia publiko-pribatu hori erabiltzen dena normalean pribatuaren aldetik eta batez ere komunitarioa den guzti hori gutxi ezteko horrei aurre egiteko daukagu lan asko gure artean hitz egin, eztabaidatu, proposamenak egin eta bueno, gaurkoa zen lehenengo saiakera bat horretarako hortik jasoketa bat egingo dugu eta, bueno, saiatuko plantean du batzuk egiten, hemen gaude eragile asko eta proiektu askotan gabiltzen jendea, orduan, txip hori ere jartzea, espazioen inguruko lanketa bat, banei ez da atera, baina aiaraldeako proiektua irutzen zait lurraldeari begirako proiektu bat espazioa daukana kontuan, baina baita ere garapen ekonomikoa sartzen duna bere baitan, garesekoa ere, lehen goizean aipatu du, baina errota bada, ez dakit nolabait, proiektu ikonikoa, baina berez da lurraldeari begirako proiektu oso bat. Nik uste gabiltzan asko, nahiz eta batzutan ez egin modu konstientean, egiten ditugun proiektuei ematen diogu lurralde dimentsio hori. Igual hori baloratzen eta saretzen ikasi behar dugu. Nik bi proposamentu ere baitu nik, edo nereak, baina bada espazio libreen sare bat sortzaguko olatuko ben gure kooperatiben sarean baukagu ideia bat, ez deguna bereziki gauzatu igual oraindik, baina saiatu izan gehana eta esplizitu egiten deguna, nahiz eta gero ez daukagun oso formalizatua igual, baina da gure kooperatibatako edozein espazio, hau da gure bulego alinbako wifiarekin ez da gizerba gizera erabili izake olatuko peko beste edozein langilek bere lan egiteko, ni Irunera banoa, banoa iritikatekoen zara Zarautzera banoa, noa lakarikoen bulegora eta nire espazioa da, ere lanerako espazioatorri da gure ikuspegitik egina, baina hori inkluso modu zabalagoan ere egin daiteke, ez da guk espazioak liberatzeko egiten dugun lan hori bai okupazioaren bitartez toki batzutan, beste batzutan kooperatiba sortu eta jabetza kolektiboa sortu, egiten dugun esfortzu hori izugarria izan da, ez dira gai, ez hori ere eskaintzeko besteei berein espazio bezala, batzutan egiten da noski, baina ez dira gai hori modu esplizituagoan egiteko eta modu zuagoan horri ideia bat. Eta beste bat, Ipar Euskal Herrian dagoen proiektu interesgarrienetako bat, Euskal Herrira dator, Elurzaindia,
batez ere lurrari lotuta, lurzaindia da fundazio bat berez, baina lurra kolektibizatzen duna, erosketaren bitartez. Lurra erosten dute aportazio kolektiboaren bitartez sailak erosten dituzte, normalean espekulazio imobiliario arriskuan dauden lurrak erosten dituzte mantentzeko laborantzan eta elikaduran erabiliar izateko etorkizunean ere. Hori izugarrizko proiektua irutzen zait, denbora darama, egoaldera pasako da, lurraren jabetza hori kolektiboa egiteko eta benetan, gure herrietan, gure eskualetan, etorkizunean ere elikadurarako lurrak existitu daitezen, bestela gabe dituko da, ia gabe, baina oraindik okerrago izan daiteke, eta hori egoaldera dator, baina nire ideia ere, eta hori ezin dugu hiriaren konfrontazio gunera horretara eraman, hau da, ezin ditugu hirian dauden espazio abandonatuak edo orube txikiak ere modu kolektiboan geure ganatu eta horre, frente horretan jarri, beste ideia bat. Eta, bueno, ideia hauekin gaurko ez bukatzen dugu, saiatuko gea hemendik atera denakin eta etorkizunean ere, ez da bai da honi jarraipena ematea dagoen eta gonbidatua zaudete zuek, zuen kolektibo guztia, zuen proiektuak, ontan parte hartzera. Eskerrik asko.